Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan Mikrolan enpresako Javier eta Aitor Etxeberria elkarrizketatuko ditugu. Eta ondoren, etxontako kolaboratzailea den Patxi Urrutioa etorriko da platora. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikutsitzagun gaurko efemerideak. 1857ko otsailaren 22an, Heinrich Rudolf Hertz, fisikari alemana jaio zen. Gainera, 1900 urtean, Luis Buñuel zinema zuzendaria jaio zen. Bestalde, otsailaren 22an ere, baina 1929an, Antonio Machado poeta espainiarra hil zen. Eta bukatzeko gaurko egunez, baina 1987an, Andy Warhol estatuatuar artista hil zen. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Berrogeita hamazazpi koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean Ermitagaina eta Azpilagaina auzoan erregistratu dira zenbait kasu. Osasun departamentoa martxoan hasiko da 80 urtetik gorako pertsonei txertoa jartzen eta telefonoz zuzenean hitzordua emanen zaie. Nafarroako ostalaritzaren barnealdea zabalduko du datorren 26tik aurrera eta arlo pribatuan 2 famili unitate elkartzeko aukera izanen da. Gobernuak ostalaritzarako, jatetxetarako eta turismorako 18 milioi eurora iris daiteken laguntza plan berri bat jarri du martxan. Suteak Nafarroan, Gipuzkoa eta Lapurdi artean 1800 hektarea erreditu asteburuan. Pablo Haselen askatasuna eskatu dute Iruñan. Nafarroako proiektua intzindari bat jarri du abian estatu mailan legek landa ikuspegia txerta dezaten. Nafarroko gobernuak sexu abusuak adingabei Eliza Katolikoan liburua argitaratu du. Iruñako udalak Iruña zaharreko kontuak liburua argitaratu du Juan Jose Martinena, historialariak Iruñari buruz idatzi duen 4. artikulu sorta. Datorren astean hasiko da Irri Ziklo udalak eta Nafarroko antzerki eskolak urtero lankidetzan antolatzen duten formatu txikiko euskarazko antzerki zikloa. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar, emakume mendizale eta bidaiaria hitzaldia eskainiko du Itziar Intxausti alpinista eta abenturazaleak arratsaldeko 7etan Nafarroako liburutegian. Etzi bestalde, ipuin kontalarien saio desberdinak izanen dira. Uharteko kulturetxean adibidez, arratsaldeko 5:30etan Ameli eta Xirrikituen Jostunek inauterietako istorioak eskainiko dituzte 4 eta 8 urte bitarteko haurrentzat doainik. Ordu berean, baina Antxoainein, Loza kulturgunean, Virginia Albirak munduari bira 4 ipuinetan saioa eskainiko du 3 eta 5 urte bitarteko haurrentzat, sarrera librearekin. Eta ondoren, arratsaldeko 6ak eta 4 beste saio bat eskainiko du, baina 6 eta 12 urte bitartekoei zuzendua. Asteazkenean ere, baina arratsaldeko 7etan eta Nafarroako antzerki eskolan, luze edo motz antzerkia egongo da 4 euroko sarrerarekin. Ostegunean aldiz, arratsaldeko 6etan, Virginia Albira ipuin kontalaria Atarrabiako erakusketa gelan izanen da olatuen zurrumurrua emanaldiarekin. Jarduera 4 urtetik gorako haurrentzat izango da doainik. Dena den, saioa hasi baino 10 minutu lehenago, gonbidapena hartu beharko da. Horretaz gain, larunbatean, sormenezko akuarela landuko dute Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 5:30etan 6 eta 11 urte bitarteko haurrek. Parte hartu ahal izateko aldez aurretik izena eman beharko da eta 2 euroko sarrera ordaindu. Larunbatean ere, baina arratsaldeko 7etan eta Antxoaingo antzokian, 8 urtetik gorakoentzat urbasa ikuskizuna izanen da 7 euroko sarrerarekin. Larunbatarekin jarraituz, arratsaldeko 7etan eta Burlatako kulturetxean trikidantzen kontzertua egongo da, eta sarrerek 3 euro balio dute aldez aurretik eta 5 lehiatilan bertan. Gainera, larunbatean ere, arratsaldeko 7:30etan Atarrabiako kulturetxean Zuaitz Gurrutxagak futbolistok humorezko bakarrizketa eskainiko du 5 euroko sarreraren truk. Igandean, Mari eta Gaieta Fabrika antzerkia egongo da Burlatako kulturetxean arratsaldeko 6etan hasi eta 7 eta 14 urte bitarteko haurrentzat. Sarrerek 5 euro balio dute aurretik erosita eta 6 lehiatilan.
Eta bukatzeko, igandean, arratsaldeko 6etan Txantreako Euskaldunon biltokian, Dixi eta Matxinada Zombia pelikula ikusteko aukera izanen da. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera goaz orain. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Egunkari honek, Aitamarik erreskatatutako 100 pertsonetatik Italian 2 bakarrik lehorreratu daitezkeela jakinarazten du. Horretaz gain, Iruñeko eta Iruñerriko jubilatuek beren klubak berreskuratzea aldarrikatzen bat egin dutela ere aipatzen du. Baita, Azagrak eraso matxista gaitzetsi duela ere. Bestalde, Iruñeko larunbateko istiluen ondoren 2 atxilotu eta 3 polizia zauritu izan zirela jasotzen du. Eta Mendillorriko gertakariek auzoan tentsioa handitu dutela ere nabarmentzen du. Gai aldatuz, pandemiaren urtean, gastu publikoa 5,8% hazi zela azpimarratzen du. Eta bukatzeko, atletismoko 3 urreak nabarmentzen ditu, Asier Martinezen garaipenarekin. Diario de Navarra ikustera pasako gara. Titularak dioenez, etxetik alde egiten duten adingabeen salaketak handitu egin dira Nafarroan. Argazkian aldiz, COVID-a partekatu duen bikote bat ageri da. Bestalde, Berako eta Lesakako sutea egonkortzea lortu zela aipatzen du. Baita Azagrak, bikotekidearengandik erasoa jaso zuen bizilagunari babesa eman diola ere. Amaitzeko, kiroletan, Osasunak Sevilla jasoko duela azpimarratzen du. Maite Orozi debutaren ondoren egindako elkarrizketa iragartzen du eta Asier Martinezek atletismoan lortutako urrea goraipatzen du. Gara ikusten jarraituko dugu. Aurelio Barrikarte txertaketen arduradunari eskaintzen dio tarte bat azalonek. Gainera, Johnsonek adierazi duenez, abuztua baino lehen heldu guztiek txerto hartuko dutela ere jasotzen du egunkariak. Argazkiaren bidez, Isaken eraginkortasunak Anoetako derbia Errealaren alde jarri zuela nabarmentzen du. Eta azkenik, Turkiaren erasoak Sinjar eta Yazidiak jomugan jarri dituela azpimarratzen du. Euskal Herria irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Guardia Zibileko goi agintarien grabazio batek Zabaltza intxaurrondon torturaturik hil zela agerian utzi duela da. Bestalde, asteburuan bidasoan izan den sutea itzalitzat jo dutela jakinarazten du. Eta azkenik, gobernuak Iruñeko Elizbarrutiari adingabei egindako abusu sexualak ikertzeko eskatu diola ere aipatzen du. Gaurko eta biharko eguraldien iragarpenarekin goaz. Gaur, zeru estaliarekin eta prezipitazio ugarirekin hasiko dugu eguna. Hainbat lekutan euria etengabe egingo du. Elurkota ezberdina izango da lekuaren arabera. Orokorrean 1000 metroren bueltan egongo da, baina hainbat txokotan Araba eta Nafarroan 600 eta 800 metro inguruan egon daiteke goizean. Ez da ekaitzen bat baztertzen. Arratsaldeak aurrera egina ahala, prezipitazioak gutxituz joango dira, mendebaldetik ekialdera, eta elurkota 1000 metrotik gora igoko da. Egunaren amaieran ostarteak zabalduko dira mendebaldean. Temperaturak nabarmen egingo du behera, eta barnealdean ia ez da 10 gradutara iritsiko. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, tarteka zakar kostaldean eta Ebro ibarrean, baina eguna amaitzerako indarra galduko du. Eta bihar, asteartean giro eguzkitsua eta egonkorra izango dugu. Zerua oskarbi edo hodei gutxirekin egongo da. Egunsentian, lainoguneak sortuko dira barnealdean eta baliteke zenbait tokitan iraunkorrak izatea, batez ere Nafarroan eta Araba hegoaldean. Haizeak hegoaldetik joko du eta arratsaldean indartu egingo da. Temperaturak nabarmen egingo du gora. Kostaldean maximoak 18 gradu ingurukoak izango dira eta barnealdean 14-15 gradu ingurukoak. Temperatura minimoak jaitsi egingo dira eta Arabako eta Nafarroako zenbait tokitan izotza egin dezake. Kaixo, Javier eta Aitor, zer modun? Aupa, kaixo, egun. Bueno, zuek Mikrolan enpresakoak zarete, ez? Eta zer egiten duzue Mikrolanen? Bueno, Mikrolan fabrikazio mekanikoko lantegi bat da,
orduan gure besoerek eskaintzen dizkiguten pieza edo multzo mekanikoak fabrikatzen ditugu plano edo irudimentsiotako diseinuen bidez. Eta noiztik zabiltzate martxan eta zenbat pertsonak egiten duzue lanan? Mikrolanen 2004an hasi ginen lanean, 4 pertsonarekin, eta gaur egun 40ko taldea osatzen gara. Haien artean nire semea Aitor, eta hori, desente ibili gara. Eta zeintzuk dira sektore honen berezitasunak? Bueno, guk mekanizazio barruan sektore hainbatetarako egiten dugu lan, baina sektore guztien barne gure berezitasuna edo zailtasun handiko lanak egiten ditugu. Eta igual beste lehiakide batzuek zailtasunak aurkitzen dituzten lanetan, hor espezializatuak gaude, pues, komplexidade edo handia dauzkaten lanetan gaude berezituak. Orduan, zerk esango zenuke desberdintzen duela zuen enpresa? Nik uste dut, gure zailtasunak edo, bueno, gure lanek behar duten komplexidadeari aurre egiteko jakikuntza edo, bueno, jakinduria ez igual. Eta zuei nola erabilizue pandemiaren kontu honek? Bueno, segurtasun protokoloak ezarri behar izan ditugu beste lekuetan bezala. Orduan, adibidez, ordoutegiko aldaketak egin ditugu, gero jantokiaren erabilpenaren arauak moldatu izan behar dugu ere, eta teletrabajo pixkat egin dugu ere, eta epi gehiago noski jarri. Egin bat, pandemiak ez gaitu gehiegi mina egin, ze egia esan, lehen esan dudan bezala, gure lantegiak sektore asko lantzen ditu, aeronautika, aeroespaziala, medikuntza eta ikerketa, energia berriztagarriak, eta beste batzuk ere, eta orduan ez gaitu gehiegi min egin, oso lan... Diversifikatua edo, esan daiteke? Bai, diversifikazio handia dakagu. Orduan ez zarete gelditu, ez? Ez dugu erterik egin, zorionez ez dugu erterik egin, baita gure taldeak oso ongi bete ditu arauak, oso profesionalak izan dira eta izaten ari dira, responsabilitate handia izaten ari dute, eta nik uste, izan daikela adibide, nola egin duten lan eta nola portatu diren lankide guztiak, eta nik uste hori eta beste eta lehen esandakoari eskerrez, ez dugu gehiegi sufritu pandemia. Eta orain, momentu hauetan, lanean zabiltzate proiektu bereziren batean, baduzu horrela proiektu garrantzitsuren bat edo desberdinen bat? Bai, mikrolan egiten ditu normalean I+D+I proiektu nahikotxo, eta normalean Nafarroako Unibertsitate Publikoaren atal batekin eta beste entitate batzuekin batera zentro teknologikoak eta egiten ditugu normalean sektore espazialarako egiten ditugu I+D+I proiektuak urtero bat edo bi normalean. Horrein gaude beste proiektu berri batean sartuta, eta hori erabiltzen dugu egunero ikasten jarraitzeko, eta gero baita ikerketa munduan elkarlanean aurrera egiten jarraitzeko. Garrantzitsua dela uste dugu. Orduan orain, zeintzuk dira, etorkizunari pixkat begira eta egungo momentua kontutan hartuta, zeintzuk dira zuen erronka nagusiak?
Bueno, guretzat ilusio edo helburu nagusia da hain zuzen ere Nafarroan ez dago aeroespazialen fabrikatzeko osagaiak ez dago iaia Nafarroan ez da egiten, ez? Oso gutxi egiten da. Orduan gure ilusio eta erronka da arlo hori Nafarroan irekitzea. Aukera gehiago izatea aeroespazialen osagaiak fabrikatzea. Ze aurre ikuspen egiten dituzue etorkizunari begira? Uste duzue hori gertatuko dela edo nola evoluzionatuko du gauzak? Pues justo guri duela urte eta gutxi, pandemia baino pixka lehenago justo, pandemia hasi baino aurreko astean bukatu egin genuen gure antitze obrak eta, orain bikostu egin ginen eta orduan zoritxarrez edo zorionez, guk uste igual baita zorionez, oso ongi prestatuta gaude gaur egungo zailtasunentzako eta justo horregatik oso baikor gabiltza aurkezten zaizkigun erronkei aurre egiteko eta egia esan oso baikor gabiltza hemengo etortzen diren urteei datozen erronkei eta aurre egiteko eta handitzen jarraitzeko. Orduan, etorkizunera begira mikrolan handitzen joango da. Bai. Aeronautika arloan, nahiz eta krisi handian egon, gu oso fuerte hasi gara urtea lan askorekin. Eta gainean, berritu dugu web orrialdea, gero esportazio arloan ere esartzeko mugitzen ari gara, oso baikorra gara. Ez dugu bat ere beldurrik. Ze sortea hori esan alizatea. Ez dakit, bukatzeko zerbait aipatzea gustatuko litzaizukeen edo mezuren bat bidaltzea? Bai, guk ikusten dugu gure arloan, baita enpresak dituzten lagunekin eta gure inguruko jendearekin eta gu adibidez gaude Euskal Herriko hegan aeronautika eta aerospazialaren klasterraren barruan hegan izenekoa eta hor barruan askotan hitz egiten beste lagunekin eta ikusten dugu enpresen eta gazteen etengabeko prestakuntza derrigorrezkoa dela gaur egun. Kriston bilakaera teknologikoaren aurrean gaude eta hor egon ahal izateko formakuntza pila falta da. Enpresen artean, gazteen artean eta nabari dugu industria oso azkar doala eta jendea industriaren abiaduran jarri behar dela. Bestelaz, galduko dugu Europarekiko eta beste herrien arteko kompetitibitatea edo hor dago azkenean kriston zailtasuna eta ez da erraza hor mantentzea, gure postuan mantentzea. Euskal Herri mailan beti egon da oso industria potentea, baina bai industria oso azkar hazten ari dela eta evoluzionatzen ari dela eta haren ondoan gure gazteak eta profesionalak prestatu behar dira. Formakuntza hori nork eman beharko luke edo noren esku dago hori egin ahal izatea? Nik uste dut alde batetik gehiago berritu beharko izango zela industriarekiko hezkuntza. Nik uste dut hezkuntza ez dagoela oso aktualizatuta teknologia berriekin, estrategia berriekin eta fabrikazio edo, teknologia berriekin. Eta uste dut
hortikan ateratzerakoan, ikastetxetik edo goi mailako zikloetatik edo ateratzerakoan, oraindikan asko falta zaie profesionalei edo gazteei guztizko profesionala bilakatzeko. Orduan, nik uste hor lan asko falta dela, guztien responsabilitatea dela, eta, adibidez, mikrolanen aldetik, guk beti egin dugu apostua, jende gaztea sartzeko, eta haiei gure modura erakusteko nola egiten diren gauzak edo gure jakinduria gutxinaka erakusteko eta esango nuke mikrolanen 170 edo 80 plantillan diot direla praktikan edo etorri ziren gaztetxoak eta gaur egun direla oso profesional premiatuak eta jakintsuak. Badaude, erronka bat baino gehiago. Ni gauza bat aipatuko nuke eta hau da, nik uste dut zailtasunei aurre egiteko gauzarik importantena da ideia garbiak izatea, oso ausartak izatea. Guk adibidez 2008an sartu ginen hasi bezain pronto krisi batean, oso krisi gogor batean, ez? Eta hala ere, gu ez gara gelditu, ez hitzen, ez inbertsioak berriak egiten, makinar modernagoak erosten, eta nik uste dut ausartak eta gauzako ongi egiten, noski baietz, baina beti aurrera begiratzen, aurrera joaten da. Primeran, mila esker, bikote gurekin hitz egiteagatik eta kontatzeagatik pixkat zer den mikrolanen egiten duzuena. Mila esker zuen. Nire esker zuei bai. Udalerrietako albisteak ikustera pasako gara. Antxoaingo dokumental feministen lehenengo zikloa aurkeztu dute. Otsailetik maiatza bitarte, hilabeteko azken ostegunetan dokumental bat proiektatuko da Antxoaingo antzokian, eta ondoren solasaldia izanen da. Sarrera doain izanen da, baina mugatua. Gonbidapenak lortzeko antxoain.es webguneko txarteldegian sartu edo leihatilatik pasa behar da ordu erdi lehenago. Ikusi ahal izango diren dokumentalak, Zauriak, Compañeras de viaje, Arrakala eta La Ola Berde, Kesealei izango dira. Lehenengo saioa ostegun honetan izango da, otsailaren 25ean, Zauriak dokumentalarekin. Arratsaldeko 7etan izanen da antzokian, sarrera librearekin gonbidapena eskuratuta. Zauriak proiektua eromena, gaizkiegonak eta osasun mentala ikuspegi feminista batetik lantzen duen dokumentala da. Sufrimendu psikosoziala eta genero bizipenak uztartzen eta 9 emakumeren errealitateak barne hartzen dituena. Horretaz gain, dantza garaikidearen hastapenerako ikastaroa antolatu dute. Ikastaroa martxotik ekainera arte eginen da 2009 eta 2016 urteen artean jaiotako haurrekin. Aurre inskripzioa egiteko epea zabalik da otsailaren 26 arte udal webgunean edo 012 telefonoan, eta inskripzioek 80 euroko prezioa izanen dute. Larun batean, bestalde, Urbasa musika ikuskizuna egongo da antzokian, arratsaldeko 7etatik aurrera eta 7 euroko sarrerarekin. Eta bukatzeko, igandean, aurrentzako Pirados en la Isla del Tesoro antzerkia egongo da. 2 saio egingo dituzte, bata goizeko 12etan eta bestea arratsaldeko 6etan. Iruñako albisteekin bukatuko dugu. 5 umore antzezlan euskaraz. Hori da, Irriziklo 2021eko eskaintza. Antzerki programazio finkatua Iruñeko udalaren eta Nafarroako antzerki eskolaren eskutik. Otsailaren 24tik martxoaren 24ra Nafarroako antzerki eskolaren San Agustin kaleko instalazioetan asteazkenero formatu txikiko emanaldiak izanen dira. Funtsezko zenbait gai jorratuko dira klabe kritikoan. Hala nola, amatasuna, sexua, familia, galtzaile sentitzen den heldu gazteen belaunaldi baten etxipena eta ibilbide profesional baten gainbehera.
Gidoi originalak edo egokitzapenak dira, eta batez ere barrea eragin nahi dute, baina analisi latz batetik abiatuta. Emanaldi guztiak 7etan izanen dira, eta edukiera segurtasun tarte eta barrei buruz indarrean diren neurriak beteko dira. Emanaldietan ikusleek maskara jantzi beharko dute. Sarrerak jada salgai daude Nafarroako Antzerki Eskolan edo webgunean, 4 euroan emanaldi bakoitzeko. Gainera, ziklo osorako abonamendua erosteko aukera ere egonen da, 15 eurotan. Irriziklo otsailaren 24ean asteazkenarekin abiatuko da Mirari Martiarena eta Idoia Torregarairen luze edo motz lanarekin. Ideia truke batean emakumeen gaiak izanen dituzte hizpide, alegia nola jorratzen dituen gizarteak bizitzaren zenbait une, hala nola hilekoa edo menopausia, edo ligatzeko teknikarik onenak eta okerrenak. Eta jakina, sexuaz ere hitz eginen dute. Eta gai aldatuz, horretaz gain, iritsi da liburu dendetara, Iruña zaharreko kontuak, Iruñari buruzko historia txikiak biltzen dituen liburu berria. Juan Jose Martirena Ruiz egilearen eta Iruñeko udalaren arteko elkarlanaren emaitza. Hauxe, divulgazio bilduma baten 4. liburukia da, eta aurreko 3 bezala, gure hiriko eta haren elementuetako alderdi ezagunak eta ezain ezagunak biltzen ditu fideltasunez eta zorroztasunez, historiaz bezain batean eta hizkera erraza eta hurbila erabilita. Ikerketa lanaren ondorioz, liburuak datu ez ezagun batzuk ematen ditu, hala nola begiratokiko gurutzea egon badelako edo San Domingo kalearen datazio zehatza besteak beste. Liburuki honek 75 prentsa artikulu biltzen ditu, eta azken hamarkadan idatzi diren arren askoz ere haragoko bidaia egiten dute, izan ere 15. mendetik gerra osteko Iruñera bitarte hartzen dute, errege ordeen aldia edo Napoleonen okupazioa barne hartuta. Egileak hiriko elementuei buruzko berariazko artikuluak ere aurkezten ditu, hala nola hiriko harresienak edo errotenak, edo zenbait kapitulu elkartei buruz, aintzinako gremioak kasu. Liburuki honek 2. zabalgunea eraiki zeneko mendeurrenaren kariaz, iaz bete baitzen, azken kapitulu bat eskaini dio hiriko gune zentral horri. Bere arkitektoei, garapen fasei eta eraikin nagusienei. Iruñeko udalak liburu honen 1500 ale argitaratu ditu gaztelaniaz eta 700 euskaraz. Zeinak salgai daude 12 eurotan. Orain Patxi Urrutia dugu gurekin platoan, bera etxontako kolaboratzailea da. Kaixo, Patxi. Kaixo. Zer moduz? Oso ongi, zuek? Ongi baita. Bueno, pues, horrela iraun dezagula, luze. Espero dezago. Oi. Bueno, eta gaur ere ze komentatzeko gauza pila, ez? Badie inbertze gauza solasiteko hien inguruan. Bueno, zenbaitzuk ukituko ditugu, beste zenbaitzuk utziko ditugu datorren esterako. Baina, bueno, pixkat gaurko giroa aztertuko dugu ikusi, zenbat arazo, zenbat gauz, zenbat berri interesgarri izan daitezkeen gaurko egunean gertatzen ari direnak edo, gertatu direnak edo, horri buruz arituko gara. Eta pixkat azteko, egun hauetan ez, suteak izan ditugu. Zenbait lekutan eta zenbait herritan suteak izan ditugu. Informazioa bastan, Lesaka bera eta iparraldean Urruña eta hor gertatutakoa da, eta azkainen, horrek hartu du berriaren dimensio guzia, baina hortaz aparte ere izan dire beste zenbait sute, adibidez Amaiurren, Aspilkuetan, Arizkunen, Erratzun, herri guzietan hor, eta gauza arraroa gainera, sute bat hemen, eta beste punten Amaiurren adibidez, 2 puntetan 2 su bat zeuden. Eta nire zaitu nola demonio pizten den, baina jendea gertan zuen nola baitu horiek provokatuek behar zutela izan zen, gatik ez dute batzu bertzegin deus ikustekorik, eta suak izan dira, ez? Kezkagarria suak hor direla, eta kezkagarria suak abiso bat besterik ez duela eman orai gaiunekin, zeren eta mendia abandonatuta dago, mendia ez da zaintzen, mendia ere zerbait bizia da, eta hiltzen uzten bada, ondorioak ez dazkigu zeintzuk izain diren, ez? Eta gertatzen ari dena da, edozin momentutan misto batek piztu dezake, eta erre dezazke ez da zenbat herri zertaz. Lehengoa gure arbasoak
zaintzen zuten zaintza ukatu egiten digulako gaurko gunean mendiei, ez? Eta horri irtenbide bat ezpezai ematen begirazazu. Gizarte hau nola dagoen antolatu, 200 milioi euro sartu behar dituzte abiadura handiko trenaren obretan, ez? Eta, bueno, pues hori, inorentzako ez du beharrik, inork ez du horren beharrik, zergatik ez du inork ibiliko, eta inorak diru gehiago. Eta hori egin beharrian, gure inguru girua, gure herria, gure bizimodua, babestu beharrian, horiek utzi alde batera, dirurik horre sartu, inolako lanik egin, langabezian daudenak, benga, mendiak ongi apaintzera, ongi plantatzera, ez da lan hori egiten, ez? Eta, karo, zuen inguruan ari balin bagara, bertze betzuk ere bat ditugu, adibidez, hiriko zentro-zentroan gertatzen direnak, ez? Gaurko nien hori Haselen inguruko sententzia unen eta kartzelaratzunen inguruan izan diren liskarrak. Bai mendian, hori gertatzen dire, eta hirian gertatzen dire bertze batzuk, eta horiek dene badute zergati bat. Mendikoak kasu egiten etzaiolakotz, eta herrikoak arazoa konpontzen ez direlakotz, eta gizarte honi kristoin burla egiten diotelakotz podoretik. Zer gertatzen ari da? Gertatzen ari da, Haseli, ez dizen bat denbora, kartzelian egon beharra, iritzi bat emateatik. Nori buruz, lapur baten inguruan, lapurra dela errateatik. Ez du bertze gauzik egin. Eta, karo, lapurtzea ez da delitua. Baina norbaiti lapurra dela erratea bai. Eta kasu honetan, oide dagoen arazoa, erregearekin sartu da, eta, bueno, pues hoi da delitua. Hoi da delitua. Horai, errege agatea, ez egin nora, dieska, hainbertze milioi euro lapurtu antza dutenak eta zior gauda ezer den, ez horren inguruan, eta pues horre sortuko dira kristoin zuteak, gainera kontutan hartzen bat dugu, gaurko gazteak etorkizunik gabeko belaunaldi bat dela, eta gainera ongi prestatu erre dute jakintzuak asko ikasi dutenek, eta momentu batean edo bertzean unek ere eztanda ginen du. Nonta urte batzu pasa, pixkanaka, jendeak bere etorkizuna nahiko du landu, eta gaurko egunean mendia ez zaintzen ez den bezala, ez da zaintzen bizitzeko, duinki bizitzeko aukera edo bizitzeko eskubidea. Eta horrek gauzoiek ekartzen dituzte gero horrelako ondorioak, eta momentu batean hemen kristoin eskandalizazioa, ez? Ze pasten da oraiko manifestan, bueno, lehenbiziko gauze, eta argi dagona da, ostia guztiak beti jende xeak hartzen ditu. Dena dire violentuak, baina begiak ez dituzte poliziak galtzen, begiak galtzen dituzte besteak. Eta zafraldiak ez dituzte poliziak hartzen, zafraldiak hartzen dituzte jendeak. Eta inorrez agaten kolpeak hartzera borondatez. Bakarrik eskubide aldarrikatzen dutenean, orduan tortzen dire bertzeak hoi istaltzera eta egoera hoi xeatzera, ez? Horrengatik, bueno, pues azterketa bat egin behar dugu alternatibua poderei egiten dutena, zergatik beraien nahi dute orai arte bezala, beraiek agindu, beraiek ebatzi, beraiek ongi bizi, eta gainerakoa eta guztiak etxi. Horrengatik gure kezka bertze alde batetik egon behar du. Guk nahi duguna da denentzako bizi modu duin bat izatea, eta horretan arituko gara buru belarri. Eta horren kontra daudenak bertze filosofi batzuk erabiltzen dituzte, eta diskurso batzuk egiten dituzte, falsoak direnak, baina zaude tranquil, hemendik 3 urtetara akusiko dituzu, oraiko liskarra baino askoz ere liskar gehiago. Eta ez diri zein orden Hasel kartzelerera mandutelakotz, orduan izanen da, jornalik ez dagoelakotz, jatekorik ez dagoelakotz, eta lapurreta pileka badaudelakotz, behar ez diren lekutan, ez? Eta, bueno, pues hoi da, gaurko eguneko suak, bueno, atzoko suak, eta bai mendian eta bai kalean gertatzen da diren horren ondorioak. Orduan gertatuko dira horrendik. Zalantzari gabe gertatuko dire. Jende asko gertzen du, ez garela orai dela 100 urtetako egoera hartara iritsiko bire, neraite beti erraten zaten. Ez du zer lortuko, ez du zer deus lortuko zuek, egiten alduzen ez du, eta bire ez du, berak usi zen balu orai gaurko gunean, zen nolako egoera da gaude, eluke sinetxiko, ez? Horrengatik, pensatu gauzak etortzen dire, derrigorrez. Jan behar baduzu azkenean, egun bat ez bada ondokoan, gaurko gunean oraindik badago gauza bat, koltsoi bat. Eta da, gure belaunaldi oraindik biziri dagoela eta aparte handi bat pentsio duinak baditugula.
Eta horiekin ere estaltzen dire, bertze gure ondotik, heldu diren gure seme alaben ondotik, heldu diren gaiak, beti badago hor bertze laguntza bat. Baina noi bukatuko denean, orduen kara jarriko dela alde batetik langileria eta patronala, orden ikusiko dugu, hemen ez dagoela tontakerik egiteko, eta guk alde batera edo bertzera egin behar dugula. Eta Pablo Haselen kontu hau pixkat Kataluniatik ez dator, baina ere izan dugu albiste bat Linaresetik etorri dena. Nik uste dut, hemen egiten dugun moduan, egunkariak irakurtzerak orduan, irakurri behar direla beti bizio ikuspuntu kritiko batetik, ez? Zertaz, beraien interesa defendatu egiten dituztela egunean 24 orduz, eta guk ere sikiera, ez du arrastontuak izan behar, eta kritiko izateko aukera balin badugu edo landu egin behar dugu behintzat, ez? Eta hori da gertatzen dena, bi polizi, paisanuz jantzia, Linaresen sartu diren eska gazte batekin, bere aita torride, zafratu dituzte, aita zafratu dute, eta, atxilotu egin dituzte. Eta, ni ez nago kontra, baina gauza bat, Alsasukoaren bikoitza izan da hemengoa. Alsasun ez da izen bat urte, ez da izen bat han, kartzelan sartu dituzte poliziek, ez naski jendeak, poliziek sartu dituzte. Ze demonio pasten da hemen? Ze justizia dugu hemen? Ze nolako gizartean bizigaren hemen? Zenbat gezur gehiago erran behar gaituzten? Gu kritiko espagarat, espalimegara konturatzen, hauek gezurretan ari direla eta gezurra maite dutela beraien podorioa mantentzeko. Linaresekoa da, Alsasukoakin konparatuta, da ikaragarria. Bi poliziek kartzelian daude. Eta zertaz, irein egin dutelakoz persona bat, Alsasukoa berriz, hortako izan zuten hemen Diario Navarra ere, indarra emateko eta auspua emateko horrako zute horri ez, baina hori da gertakizun hori ere hor dugu aintzineko ordean. Eta holako egoera eta holako gizarte batean bizigara horrengatik kritiko izan behar dugu beti, eta ikusi gauzak bi aldetek, hiru aldetek, pierdina alde guzietek, gero azterketa sakon eta egiaztagarri bat egiteko. Eta adibidez, aste honetan dokumental bat ez, estrenatuko da pixkat. Bai, karo. Gezurrak beti, guri maestro ez dentzagun ez ginen sobera konprenitzen gaina erdera zera zen, eta antes le coge al mentiroso que al cojo. Beti, hola eskolan hola ginenetik ikesi genuen, ez? Hemen ere gertatzen ari zai alako gauza antzeko zerbait, eta gaur goizien orai uneteldu nitzelek autoan entzun dut, Perote eta bertze Guardia Zibileko koronel bat bi solasean grabazio bat badagoela argit gainera oso ongi entzuten dena, non Perote gertantzion bertze bere lagunari, Mikel Zabaltza ito egin zitzaiela bolsaikin. Eta gero bihotzeko amantziola eta horrekin salbatu zila, baina onartuz beraiek intzutela eta gainera bolsaikin hilzutela, ez? Zer pastuko da hemen? Horai dela 40 urte gertatutako zerbait, eta oraindik ez da inorre paitu, denek badakigu nork hil zuen, nola hil zuen, non hil zuten, dena badazkigu ze montajea egin zuten, eta ez da ezer pastorain arte, orai pixkat inorrasiko da, saiatuko dire berritzere, eta hoi dire bakezaleak, justizia eskutan dutenak, beti jakintzuak eta gehien bakezaleak eta personen eskubiden eta bizitzaren errespetu handia dutenak. Eta gaur jakindugu hori, eta zorionez, une publizitatea bere main dio, datorren astean egingo den pituk egin duen dokumental horri buruz, eta hor berriz ere ikusiko dugu nola gezurretan ibili diren hainbertze urtez, nola zafratu gaituzten gezurrak erabiliz, baina pixkanaka maingu guziak ezagutzen joango gara, porque hau oso fuertea da bestenaz. Eta ez dakit, gai aldatuko dugu ez pixkat? Nahi baduzu? Zu egon zaitezke hemen, beti badituzu kontatzeko gauzak. Izaten dire, agertzen dire inbertze gauz gehien bat, segun asteburuak eta momentuak aberatsa bali medira, eta orai Estatu Espainiarrean, eta baita Euskal Herrian ere, gauza asko daude pilpilian. Adibidez, pasaren astean ere, jakin izan genuenez, atera ziren datuak Elizak zenbat lurzateo, terreno... Begira, zuen ditugu, ejemplo, referentzia beharrezkoak, ez? Gainera, zuzena, zorrotzak, hori dire, el sumun. Alde batetik erregea, Mozkorra, Drezalea,
lapurra, hori denak hor, eta, bueno, pues, montajea, gero hitz eginen dugu, gainera, otsailean hogeite bia denez, bihar otsailean hogeite irua delakotz, ez? Pues, hoi sartu digute alde guzieteik, eta, bueno, pues, hoi alazen. Bertzaletik berriz, artzapezpikoak, nola ez, nola ez. Egun guzie sexoz hitz egiten, eta gero sexoa praktikatzen bere zerbitzariekin. Baina, bueno, ez du importena gezurra baita, pues, beti gezurrean oinarritu dute beren podorea, eta badirudi zer nahi jende zintzoak eta onak direla. Eta, karo, zer ari dire, Elizak ebatsi ditu, politikari zenbaitzukin batera, ebatsi ditu 1000 eta egun bat ondasun Nafarroan bakarrik, eta 30.000 goiti estatu osoan. Tartean, behirezazu, estatuan, la Mezquita de Córdoba, la Giralda de Sevilla, horrelakoiek Elizari oparitu diozka. Eta zertaz? Aznarrek egin zuelakoz lege bat, non, artzapezpiku batek erraten bat zuen hau nerea da, ure berea da, eskubidoi zeukala. Eta horrei, hemen, hainbertze etxe, bueno, hainbertze, eta gainera, ez hori bakarrik, gero, leheni berri zenien batut, ondoko honeak aten dira, podore zibilentara, eskatzera, dirua, hoi konpontzeko. Adibidez, nola da izena hor, logo semea intzintxo dagoen herri batean, Eliza zahar bat, eman diote udalai, Elizak eman dio udalai, erortzen ari delako, zoari konpondu ezazu bai. Baina eske, hor hainbertze untasun, eta gainera ez pentsa Elizak direnik, apezein etxeak, idezelaiak, restauranteak, plazak, denetaik, eta joer, patu dituzte beren izenean. Eta, karo, azkenean soek, kanpainan, jarri zuen nolabaitere, definizio bat horren berreskuratzeko, baina orai aprobatu duenak ez du ezertarako balio. Zerengatik erraten du orai badagoela edakitzen du lepe bat, jendeak erreklamatzeko ondasun horiek, baina nik nola, bueno, Amaiurko ermita ez da oraindik egina, nik nola erreklamateko dut Amaiurko ermita, hoi, zertarako, hoi aldrebes behar zuen egin, hoi edenak dire podere zibilekoak, orai Elizak zatozte eta hartu zuena direnak. Hitz eginen dugu eta hartu zuen direnak. Ez, zer ematen du, podere guzie Elizari berritzen, Porque ez da berdin, zuria eta zure kontra norbait etortzea edo zuk harengana behar, ez? Eta, bueno, pues horrekin uste dute zer nahi egin dutela sueko, baina suekoak ere gezurrian bizitzako esperientzia handia dute, eta hori ere berritz egin gai dute trampatxo bat, eta bereien programan aski argi eta garbi agertzen zen gai hau, ez? Bueno, azoteren eguen zuten genituen mundu hortan dabiltzenak, borroka hortan dabiltzenak nola salatzen zuten azutako akordioa, oso murritxa eta eskasa dela, eta bueno, pues gainera tramposoa dela. Zerengatik zertaz ni behar du frogatu neria dela zerbait. Frogazazu zuzuria dela. Gainera nik ez dut hemendik ukitu beharrik, nik usten dut hemen herrien izenean eta herrien den zerbait, eta herrien dako, gainera ez partikular baten dako. Baina beraie dire onak, beraie dire karitatiboa, beraie dire generosoa, beraie dire ez dakiz zer, baina beraie dire lapurrak. Eta lapurra diren einean, pues, egiten dituzte lapurretak, eta jendea gainera uste du, ez baina neske nola Eliza den, nola artzapezpikoak erranduen, eta nor da gizon hori. Pues orain txebertan da lapur bat. Eta espalime dituzte, hori edenak desklasifikatzen edo desamortizatzen edo herriaren izenean jartzen, pues ari dire kentzen eta lapurtzen. Eta Del Burgoren inguruan? Eske, pensatu zen bat salsa bat ditugun azken boladan. Pues Del Burgorekin, berdin, Del Burgotarrak badute historia luze bat. Gainera, belaunaldi heldu direnak, ez? Eta, baditu ez da izan bat, prozesu, eginak eta gainera gehien askotan irabaziek ere baditu. Zertaz, pues, epaileak eta klase dominanteak beti arbol bereko adarra dira. Gaurko gunean, norbait gertzen badu justizia badagola, erran beharko dio barkatu, baina antiojo txiki batzu erosi beharko zen ituzka, zerbait ikusteko zer pasten den. Eta hemen ere, historialari batek, Mikel Arena, liburu batean aurkeztu zuen nola momentu batean Nafarroko reketen buru izan zen Del Burgo. Horai guk zautun dugun Del Burgoi, nire adintzua den Del Burgoren aita.
Nora izan zen reketearen buru. Eta zein egunetaik, zein egunetara, zen 36an 15 egunez. Eta 15 egun horietan gertatu zen Tafallako sarraskia, Tafallako tejeriko sarraskia. Non, Tafallako bat hiltzutela gerlan, gantzen gerlara, eta hileak suertatu zen Tafallako bat, hartu zituzten herriko 60 persona edo, hartu zituzten atxilotu, eta biera unean gantzituzten tejerira, tantxe garbitu zituzten denak. Bueno, gantzituzten, denak. Eta, karo, nortzen hoien jefe, orduen reketeak egin zuten hori, nortzen reketean jefe, hau, unen baimenik gabe, hau ez zuten egin. Eta, bueno, pues hoi da, unek liburuan erraten duena. Baina, karo, bestek erraten du, salaketa falso bat dela. Bueno, salaketa ez da falsua. Gauzak hala gertatu ziren. Horai, zuk zen olako erantzun izan zenuen, bakotxak ulertu dezake hor dagoen informazioa, hildakoak hor daude, reketeak egindakoa dela hor dago, zu reketen jefea zinelare egia da, eta horai, ez da semea ari, biloba ari da, aitetxiren fama hori nolapait ere garbitu nahirik. Bueno, kusiko dugu, zertan dago gauza. Denetan, jakin behar dugu, epaileek hartzen dituzten erabakien egunentzat 80 izaten dire beti podorin aldekoak. Oso justuak denak, oso justuak. Bueno, kusi dugu Alsasuko eta Linareseko adibidez erakusten gaitu nola zein zuzenak diren epaileak, ez? Osea, zuk Guardia Zibil bati zerbait erratea gobetez Mozkorra irian zabiltzalek, zerbait erratea 8 urteko kartzela, bertze batien eran eta kontrakoak atxilotuak. Osea, justizia zer den ikusi dezakegu, ez? Eta Del Burgoren unekin ere bai, orai, kusiko dugu, oraindik ere zer gertatuko den, gai horrekin, baina fuertea dena da, hauen aurpeia zerengatik. Haue uste dute, epaileak ere beraiei arrazoi eman behar dira beti, egunen bat... Eta karo, eta horre ezin dugu ukatu betze gauza, PP-ko finanziazio horrekin, zerengatik ez aitetxi eta ez biloba kasunten sartu direna baizik eta semea, Jaime Ignacio, hor dago sartutare gai horrekin, berak ekartzen zuen dirua, urteleko dirua Nafarroara, eta zenbait hilebetero bazegoela zerbait ordaintzeko eta bazegoen bertzei egiten ziren modu berdinan. Hor dago salsoi ere, eta hori ere argitu beharko du. Zerengatik erratia ez ni transportea bertzik ez nuen egiten, ez ezuk lapurretan ere inbertze lapurrek ez dute transportea bertzik egiten. Bertzik ez dute ez da hori ere egiten, bakarrik egiten dute, nolapait ere kuskuseatu ikusteko non dagoen polizia edo hortik iges egiteko, ez? Baina, hor dago berriz ere betiko personak uste badirudi hemen zenbaitzuk badutela beti bula. Eta egin dezaketela nahi dutena, eta hortarako egon behar dugu bertza batzuk hori esalatzeko hor pres beti. Beste kontu bat, hemen, Nafarroan gertatu dena edo, izan da ez, atera dutela, sortu dute artxibo digital bat intsumisioaren inguruko dokumentu pilarekin. Ezke gauzak nola aldatzen diren urte batzutan, eta lehen, Kristina arazo zena batean desagertu egiten de arazo bezala, ez? Lehen denek, eta hau behar da, azaldu, zerengatik, pensatu, 50 urtetik behitikoak ez dute hau ezagutzen. Edo erdizka besterik edo zerbait entzun dutela gauz. Zerengatik lehen, orai dela 40 urte arte, baina, karo, orduen beste 15 urte gehiago kontuten hartu horiek adinean zeudela hau ulertzeko, orduen soldaduzka egin behar genuen. Eta orduan zure bizitzain 18 edo 15 hilabete egon behar zinuen kuartelian. Zer ikesten zenuen? Instrukzionia eta aprender a matar. Hau importantea da, aprender a matar. Hemen bakezale guziak, gero bakezalea morratuak hemen denak. Baina aprender a molar batzuk isilik eta besteak a cobrar el sueldo. Eta, karo, eta gazte guziak burua garbitzeko, hor izateko zure esku, kontrolatu izateko populazioa, horiekan kontu kuartelian, machistas, sexistas, impresentables, errai dut, bizio guzia zituzten buruen menpean, behar zen dituen pastu urte terdi, eta gainera, atzo gauean bazegoen reportaje bat eteben oso ona, eta arkerten zuen, kuartelean bazegoela, ez da egia, baina ongi dator, kuartelean sartzean zegoela
los cojones se dejan a la entrada. Ordeneroan ez zinuen, obeditu bertzerik egin beharrez. Eta, bueno, pues mantentzen ziguten, eta urte terdi kendu egiten ziguten, beraien ez zutena gurekin egiteko, ez? Eta, bueno, pues, borroka baten ondorioz, hoi utzi zen alde batera, eta, bueno, gero profesional batzuk edo hor badituztela hartatzen dut, ez da izertarako dauden, baina, bueno, eta, karo, orduan, hemen borroka ikeragarri izan zen, kontutan hartzen baduzu, 600 kartzeleratu izan zirela. Eta inbertze gazteak hor pastu zituzten, zenbaitzuk gutxi batzuk baino pastu zituzten 2 urte gainera urrunduak. Eta borroka oso polite izan zen, gainera oso parte hartzailea, gizarteak parte hartu zuen hauniz hortan, eta azkenean, bueno, pues irabazi egin zen, eta gaurko gazteak ez dutelako arazori zer. Engatik hor, etzen baliozko deuseri irakusten, eta etzen baliozko deuserik este. Bakarrik, bueno, laguntasuna, lagunekin eta besta batzuk egiten zen dituela, baina zen sistema bat, bueno, impresentablea, errai dut. Baloreak, hor zeuden baloreak ziren, bueno, azkeneko baloreak izaten aldira, azkeneko baloreak ziren. Eta, bueno, pues hori gainditu ginen hori ere, eta, bueno, pues gaurko, karo, orai 50 urtetik behiti, dutenek ez dakite hori zertzen, eta hor nola bizitzen zen, eta zer egintzen ez. Baina, bueno, borroka bat irabazi ere gure kontuan badugu. Orain begiratu daitezke dokumentu horiek, kuskusi hartzeko pixkat. Bai, klaro ez, eta, bueno, pues egertzen ari deraren, orain nola ari dire zenbait jardunaldiak egiten, oroitarazteko, jakinarazteko gure gaztei ere nola ibili ginen, eta, bueno, azken finean podoriak nola iribiltzen eta irabili egiten gaituen edozen beraien edozen helburu lortzeko. Lehen aipatu duzu ez, gaur otsailaren 22 dela? Bai, claro, eske horre ere badugu bertze gertakizun importante bat, ez, bueno, pues, eta gehien bat, gezurti bat. Ez da posible horrelako gezur bat hainbeste urtetaz mantentzea gezurra izaki eta inork ez dezala erran, bueno, pues hau gezurra da, ez? Bueno, inork, jende asko erranduko baino eredu podoretik, ez? Pues hau zen, otsailaren 23an gertatutako, al 23F, pues 23F hemen izan zen estatu kolpe saiakera bat. Eta nortzen buru zen erregea. Eta nortzen berezke eskuineko zen armada, el general armada. Izena erregearen preceptoria, ez da izuzen zer den preceptoria, baina irakaslea, antolatzailea, loz debitzen berda, hori izan ziren. Eta prestatu ez duten estatu kolpe bat, ez sobera odolzua printzipioz, eta gainera kontuten eduki hemen beste 36an beste bat horrelako izan zela, eta nahi zuten hemengo egoera aldatu, orduen nolabait ere, bueno, pues, Frankoaren heriotzaren ondotik eta gauzak aldatzen ari ziren, eta militarran ez zuten lehengora itzuli. Eta, bueno, pues hor ari ziren, eta orduan, iritsi ziren momentu bat, Madrilen parlamentua sartu zena, erosta bat baitzen militarra Tejero, pues, bueno, bere kabuz sartu zen, eta aintzinatu egin zen, eta horrek gautzi ziren, plan guzia, baina soe barruan zegoen, zerengatik 10 egun lehenago leheridan egina zuten bilera bat Mujikak eta Armadak, eta Armadak espliketu zion Mujikari eta soeri zer egin behar zuten, eta, bueno, eta beraren adostasuna lortu zuen, eta, bueno, pues horrelakoak, hori nahi zuten egin berriz, lehengora itzuli edo atzera egin, eta, bueno, gaizki atrazitzaien, baina okerrena da, hor ere saldu zigutera kristoin gezurra. Bueno, sinetxen izuten nahi ere, erregea salbatu zuela, zerengatik erregea goizeko ordu bitan diskurso bat egin zuen, ordura arte zuen dinbori izen diskursoa prestatzeko, claro. Pues bueno, eta orduan ja, el rey nos ha salvau. El rey era el jefe, gure zen jefea, baina, bueno, pues eta orai, bueno, biherko egunan tabaritzaren diskursoak. Orain aldatu egin da gauza, eta gehiago, gutxi batzuk erraten dute, edo asko zere gutiako erraten dute erregea salbatu gintuela. Horain, nabari, bueno, jende azken finean konturatu da. Hemen, etzagoen erregearen montaje bat zen hau, eta estatu golpea prestatu zuten beraiek, gaizki atea zitzaien, baina errege izan zen, izan zena, eta, bueno, horrelako jendetan konfiantza izan behar badugu, gaizki gabiltza, ez dugu aurrera pauso unitzik egingo, ez, horietan denetan, bueno, behar dugu kritiko izan, behar ditugu gauzak ikusi, aztertu, eta gero salatu, eta, bueno, gure gizartean, harremana berze modu batekoak izan daitezen. Ez dakit,
Zer beste gaien bat edo gelditzen zaigun? Gaia seguro izango direla. Seguro agertuko zirela inbertze gai, baina ja, jorratu ditugu ja zenbaitzuk, ez? Garrantzitsuenak, ez? Igual momentu honetan garrantzitsuenak direnak, ja aipatu ditugu. Ba, nik uste dut aipatu ditugula, labur bada ere, baina, bueno, dena pixkete. Ez que, uste dut gainera oso importantea dela jendea konturatzea, bizion kritika, ikuspuntu kritiko bat izetea gauz guziei buruz, ez? Eskazken finean bezenaz, lehenguan, agertu zen berri bat, fatxa, periodista fatxa, Jimenez de los Santosi, emanaz euskatela ez da izen bat milioi euro, edo milion bat euro ez da izer, errateko, bueno, irratitik zabaltzeko, irailein amekan gertatutako Madrilen bombaketa eta jarri ez zituela. Eta diru emanazioten hori errateko, eta gara, egon zen bilebete zerranez. Gaurko gunean edabideak dire aberatzenak, eta defendetzen, eta aberatsak ez dituzte egiten beraiek gero artikuluak idazteko, bakarrik edaten duten horapitere pensamoldea jendein posamoldea bideratzeko, eta bueno, pues hortan ari dira. Eta horretaz ere, periodikoak eta irakurtzerakoan beti egon behar dugu oso kritiko, ikusiz ja non dagoen egia, non dagoen gezurra, nondik nora doazen, hori denak ikusi diteko. Berze tontakari bat, baina bueno, baduena bere garrantzia ere, nola bizigaren orai ere. Madrilko PP-ko burua izandako Andre horrekin. Orai epaitu baitu eta asteunten. Zigortu erraten zutelakoz, bueno, falsifikatu zuela bere diplomatura edo bere lizentziatura edo egin zuena unibertsitatea. Eta gero, bera bortxatu idazkaria, ez dakit nortan hor, sinadurak sinatzeko eta falsifikatzeko, eta orai hori denak epaileak izorratu ditu, eta bakarrik atera da. Libre, bueno, pues, jende guztiek ikusten dutena izan zenar arduraduna, ez? Bueno, pues hori da gure herriunten dugun justizia, eta hori da justiziaren errealitatea, nola dizena, Andre horrek? Cifuentes. Cifuentes egin zer pastu dena, Cifuentes de Rositas. Gel batzuk alde batetik arte, beste aldetik berritze falsifiketue, baina, karo, nola berak ez zuen falsifikatu, eta berak ez zuen deus egin. Osea, idazkari bat falsifikatu zuen, bueno, pues, ez da gizertaz. On zerbait egiteagatik. Denbora pasa, edo. Bueno, ez du sinesten, inork ere, baina, bueno, pues, paileak ere uste dute lengua bezala Bizkaian erten duena ostatuek edekitzen altzirela. Zu zer dakizu herri buruz? Tonto, maske tonto, ez? Nola daiteke, ez? Bueno. Hemen eskerrak zutortzen zaren iritzi alternatiboa ematera. Ez dakit, pixke kritikoa dimedare, bueno, bada zerbait, ez? Kritikoa bazara, bai. Konturetu zara. Ni esker patxi etortzeagatik. Bale, badakizu beti gustora. Bai, plazer bat, hurrengoan kontu gehiago. Bale, izango dire, gertakizunek, oraia, datozke, heldu diren, oraia ino Kataluniakoan edena hor dugu, eta horre salsa egon badago, eta bueno, eta berze hainbat lekutan ere, eta azkenean begira hor bezala, independentismoa gora doa. Erraten alduten nahi dutena, independentismoa gora doa, orain arte, bai, eske son tres, eta ez da gizertak ez. Hemen programa independentista batekin, gehiengo absolutua lortu da, eta orai, demokrazia balin bada balio duena, jendeak erabaki dezala, ez dago besterik. Ez dago jainkorik ez erregerik, hemen, ni en Dios, ni en patria, ni en tribunos. Zein hartzen duen internazionala, bueno, lago zabetez, pues hemen, orai, gehiengoak behar du aginduz, gehiengoak behar du antolatu. Ikusiko dugu eta komentatuko dugu. Bai, Andre, bale. Hurrengo arte, Patxi. Bai, aio, izan ongi. Gaurkoz, hau izan da guztia. Eskerrik asko hori egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.